Egia da, STEAM estereotipo askoko esparrua dela. Nik ez ditut esparru guztiak ezagutzen, baina ni nagoen esparruan ondion badau. Egia zerbait aldatu dela, emakumeok asko erakutsi behar izan duelako, baina gizarteak ondion erronka handi baduko honekin. Mugak norbera jartzen ditu bere buruan, eta ni gomendatuko nagoen sentitzen dagoena itxeko gure bada ikasi, gure bada lan hortan, mugabarik animeta ditutela. Nire kasuan aurrezkuntza ikasi nagoen, eta mekanizazioa itxen animau nintzen, esperientzia apur bat banaukon fabriketan lanin ja, eta ikasketa ikasi naukon, da animau nintzen, azkenian aurrezkuntzak ez ustelako muten, nik binagoen oreka bizitan. Gure baiaran zerbaitxetan destaketan bou, kooperatibismoa da, eta bertan hainbat enpresa metalurgian dedikatzen dira. Eta hainbeste urtetan gure aitona honek eta gurasoek borrokatu eta lan duten enpresak aurrera atera behar ditugu. Gure sostengoa da eta gure eskutan da guzti hau aurrera ateratzea. Hori alde batetik. Eta bestetik gizartean estereotipoak desagertzeko. Niri oreka emunduz lanbide honek, zentzu guztitan, eta bide honetatik azpimarratuko nagoena talde lana izango zen. Besteekin zalantzak hitz egin, argitzu, elkar banatu eta elkar lagundu ez. Lanbide honetatik gehien gustatzen jatena, egunero gauza berrien bat ikasten duela. Lan kooperatiboa itxen duelako eta bilakaera profesional bat eman dezakegulako. Aukera zabalak dauko.